Lehenengo eta behin, lehenengo mai inguru hau izango da, Itanoa bultzatzeko esperientziak. Bost esperientzia egongo dira holtzan, baina beste hainbat esperientzia daude zuen artean. Orduan, ez dugu nahi ere izatea txarla magistral bat, saiatuko gara, bakoitzak bere zera emango du, esperientzia kontatuko du, mai inguru txiki bat izango da, baina tartea egongo da gero, zuek zuena ere kontatzeko, eta batez ere galderak egoteko, eta iritzi trukea egon dadin. Moderatzaile lanetan, Beinat Muguruza izango dugu, irundarra, EHUko irakaslea, ikerlaria, Itanoaren inguruan hainbat ikerketa lan egindakoa, eta oraintxe aintzanek aipatu duen Itanoaz.eus webunearen sortzaileetako bat. Bueno, hortxe, tartean ibilitako bat. Gero, hemen ditugu, Ritxi Lizartza, nahi izan dugu ikuspegi desberdina gaztertzea, eta Ritxi Lizartzarena da, behar bada da, gehienok gatoz herriko hizkeratik eta gure inguruko hizkeratik, eta Ritxi Lizartzak hainbat lan egin ditu, 20 urte dara matza Itanoa lantzen, 2009an argitaratu zuen Itanoa mintzadi lagune liburua, eta euskara estandarretik landu du batez ere Itanoaren gaia, ez? Bere alboan Fernando Oiartzun, Nafarra, Leitzarra, Nafarroko ikuspegia ekarriko digu, eta behar bada beste ikuspegi bada, ez? Ez dakit etnolinguistiko aipatu, hau da, ez da inbeste linguistiko utza, jende nagusiarekin egon da, jaso ditu nagusien lekukotasunak, eta orain ikastaroak ematen ere bazabiltzatea, azken aldian. Horea. Ja gazte da, 75-koa. Amaia Zaldua dugu AEKako irakaslea Zarauzko Euskaltegian, Urola Kostako hainbat ekimenetan parte hartutakoa da, eta genero ikuspegitik lantzen ere ibili da Itanoaren gaia, alderdi hori ekarriko digu. Bere alboan Ziortzaldekoa eta Otalora, Durangaldeko AEKako Euskaltegikoa, eta Euskaltegi horren inguruan ere hainbat ekimen egin dira Durangaldean Itanoarekin lotutakoak, eta Bizkaiko ikuspegia ekarriko digu. Eta bukatzeko nire alboan Idoia Etxeberria, Badiar dugu kokidea, aipatu dugu Ingo Xonau proiektua, aipatu dugu Oñatia referentzi izan dela, eta tira, guzti horren atzean ibili den motorneka ezina eta topaketa hau antolatzen ibili dena ere Idoia izan da, eta berak aipatuko digu pixkat Oñatin egindako lana azkeneko 5 urteotan. Eta beraz, Beinat, zuen txanda. Egunon, entzuten da, ez da. Bueno, eskerrik asko denoi, eta zuzenean, bueno, hitza emango diete hemen holtza gainean dauden 5 lagunei. Lehenengo 5 minutu izango dituzue, pixka eta aurkezteko zuen proiektua, zuen ibilbidea, zertan ari zareten, nola ikusten duzuen kontua, eta gero, ja, ba, bueno, pixka bai inguru formatua, gero hitza zuei ere emango dizuegu, galderen bat egiteko, ekarpenen bat egin nahi baldin baduzue. Beraz, mikro hartuta mesedez, hitzein behar duzuena, nau krabatu egingo duguta, eta Ritxi, zuzenean igual irekin hasiko gaituk, eta kontatu mesedez zertan ibila izen, zertan abilen nahi duan bezala. Bela, no beto. Bada bil, ezta? Entzuten da. Egunon. Bueno, ekarri ditut 5 fitxan, 5 minutu eman dizkia telako, zen nik ez dakit 5 minututan hitz egiten, orduan barkatuko ezue. Netzako harrigarriena da, sarrean dagoen material hori guztia, bai? Zorionak, ez dakit. Garbi dago hemen bildu gehan guztiok, egin degula zerbait gure alegina, edo kezka batetik abiatuta, edo bestela zea batetik abiatuta. Beharra ikusi degulako, edo horrelako zerbait, ez da? Eta hor dago proba, eta niretzat hori da importantia. Bueno, pixka bat, arira etorrita, hainbat gauza esan ditut, ea lortzen duten 5 minututan egitea. Eman ditugun ikastaroetan, bueno, nik esango nuke lehenengo ikastaroa, pentsa, izan zen, esango nuke bain 18-20 urte, UEun izan zen, eta hortik abiatu ziren ikastaroak. Zergatik hasi ginen estandarra lantzen, ba, hasi ginen estandarra lantzen, segurazko, ba, nolabait ere jokaleku bat markatu behartzalako, bai?
jendeak bazekinika egiten, hemen ikusten da herriz herri egiten dela, baina falta zen nolabaita definitzea zeintzan joku zelaia, zeintzan eremua hori lantzeko, ezta? Eta materialak sortu baino lehen 2000, bueno, Jose Martinez zer esango du, aspalditik hasita lantzen, baina materialik etzegoen bat ere, asmatu inbertzan, bilatu inbertzan, eta batez ere teoria moduko bat egin behartzen jakiteko zertaz hitzen behar genuen, ezta? Nire ustez oinarria, ba, pixka bat estandarra hainbat gauzatarako importantea zan hortik, eta gero hemen dago nola baitere beste bide bat, ba, bueno, berez sortutakoa, baina nik ustez joko zela horretan kokatziak ere lagundu dula, ba, herriz herrikoa lantzen, ezta? Hain naiz, ba, itanoak dituen ezaugarriak, ez adiztaulak bakarrik, eta bar, bai. Hor badakizu urrutira junda, 1984an onartu zirela lehenengo aldiz zeak, bueno, ba, adizki laguntzailea onartu zen Euskaltzaindiak, baino berez beste guztia gomendio dira, ez dago beste araurik. Orduan beste guztia, sortu dugun beste guztia, tradiziotik sortu dugu, tradiziotik bilduta esan nahi dut, sortu dugu materiala, aztertu dugu, teorizatu dugu, eta hori izan da pixka bat gure lana. Horretan oinarrituta, helburua zen nola baitere, batez ere ikusita kalean erabiltzen den eredua, kasu askotan, ez dela, esango nuke, eredugarria, bai? Bata da erabilera eta bestea da erabilera nolakoa den, eta niretzat biak dira importanteak. Bai erabilera bela, bai erabiltzea, bai toka eta noka berdin erabiltzea, eta bai erabiltzen den ereduri txukuna izatea, bai? Biak dira importanteak. Eta, bueno, hortan nolabait nik uste dut, estandarretik, euskalkira dagoen aldaketa bakarra morfologikoa dela, bai? Aditzak nola osatzen diren eta horrela. Baina testuinguru guztia berdina da. Hortan oinarrituta, estandarritik abiatuta eta joko zela hori planteatuz, ba, bueno, nik ez dakiz ematik ikastaroa izan diren, eta hiru ikastaro mota izan dira. Lehenengo ikastaro mota, bueno, aurrez aurrekoa, presentziala, segurazko magistrala ezagutzen duzue, hortan ibili gara. Bigarrena izan da barnetegi formatukoa eta hirugarrena izan da online formatukoa, bai? Eta nik hirure ematen diet garrantzia. Hirure dute garrantzia eta segurazko gero eta gehiago izango du garrantzia onlinekoak. Ematen ditulako hainbat aukera besteek ematen ez dituztenak. Eta hemen norbait egin ja aipatu dugu leno, ba segurazko zailena dela jendea bildu ahal izatea ikastaro trinko bat egiteko ze nire ondorietako bat bintzat bada, ikastaroa zemate eta trinkoago, ordun eta proetxe ondio bateatzen zaiola egin beharrekoari. Eta nik bestelare beste arlo batzutan tokatu zain nire egitea masterrak eta horrela, eta segurunago online lan eginda, asko zere gehiago lantzen dela, asko zere gehiago aurreratzen dela, askotan aurrez aurre baino. Itanoa, ahozko izkerari dagokio, izkera kolokialari dagokio, eta hori bada, bigarren osagaia, ezta? Orduan, alde batetik daude ikastaroak eta bestalde dago praktika, bai? Esango didazue, ikastaroak eta praktika dena dira, bat bai, teoria eta praktika dago, azalpenak eman beharra dago, landu beharra dago, jendeari ere adierazi bertzaio eta ikasleak bi motakoak dira. Bata dira, ondo hitz egiten dutenak, zeo zer dakitenak, entzun dutenak edo kalekoa egiten dutenak gauzak nondik datozen oso ondo jakin gabe, edota eman dezagun ega egin dutenak edo euskaldun zarra direna baino sekula ika egin ez dutenak. Neri beti pasatu izan zait edozein ikastaro motatan, beti asko zere gehiago aurrera dutu dutela ika egiten ez dakitenak, bai? Asko zere gehiago aurrera dutu dute, asko zere lehenago hartu dituzte kontzeptuak, asko zere lehenago abiatu dira. Eta ika egiten, maila batean erostean segitenei, gertatu zaila arazo bat eta izan da, hau ez da nik egiten detena, hau ez da hemen arazo batzu ditugu, eta pixka bat sartzen jundiren neurrian, bukaeran lortzen da ikastaroan nolabait ere ba, parekatzea batzuk eta besteak. Eta gero dago beste kontu bat, eta ikastaroek ze iraupen izan behar duten, ezta? Iraupenen aldetik, badaude bost ordukoak, zortzi ordukoak, badaude 30 ordukoak, nire ustez izan beharko lukete gutxi gora bera 60 ordukoak. Eta hor, benetan, mintzamenari lehentasuna eman. Bukatzeko, ze fitxak ez ditut ikusi, baino minutu bat gelditzen zait, nik esango nuke ondorietako bat esan bezala, badala, sareari garrantzia eman bertzaiola, bai ikastaroetan eta bai praktikan, eta praktika online egin dugun horretan, ikusi dugu, eta hortan oinarritu gara beste proiektu baterako, ikusi dugu arazo bat egon dela, eta da, nola baitere,
ba, mintza praktikan gertatzen den bezala. Taberna batean, bost lagun elkartzen baldin badira Euskaldun jantzi baten inguren euskara praktikatzeko, online zailagoa da. Eta baldin badago iztun bat, denak isilik gelditzen dira, eta hitz egiten du, dakienarekin bakarrak adibidez, ezta? Orduan, hortan oinarrituta nik esango nuke ondorioetako bat badala behintzat, IKA praktikatzeko online banan-banan egitea. Aditu batek egitea, aditu edo IKA egiten dakien batek egitea praktikatu nahi duen batekin. Eta hon niretzat importantia da, eta hori trasladatu dugu Mintzanet proiektura eta momentu hontan 1000 pertsona daude Mintzaneten eta horietatik 25 bakarrik ari dira itanoa lantzen. Eta behar dira pertsonak itanoa lantzen aritzeko ere sarean. Eta hau mahai gainean jarri nahi nuen. Mila esker. Eskerrik asko, Ritxik ere izango dugu aukera sakontzeko edo garatzeko. Orain Fernando, iretxan da. Bai, baina mikroa mesedez ahotik gertu. Bai. Bai. Fernando, orain duela gutxi liburu eder bat atera duk eta beste gauza batzuk egin ditu itanoaren inguruan, kontatu pixkate zertan ibila izen, ze nola ikusten duan kontua. 5 minutu dauzkak. Egunon, eskerrik asko. 5 minutuko zera hori nahiko zaile duk, baina bueno, saiatuko nak. Eskertu nahi diet antolatzaileei, ban gonbidatu izana, Idoiari bereziki eta gainontzeko aire bai, eta zu aire bai hemen izateagatik. Nire esperientzia kontatzen hasi aurretik, ba, esan zidaten bizkat Naparroko egoera azaltzen. Naparroko egoera nahiko goibela da. Naparrora dron batekin joanen bagine eta ikusiko baginu herri-zerri egoera dagoan, herri gehienetan egoera bera topatuko ginuke. Eta egoera da, ba, emakumekin hitz egiten duen emakume edo gizasemerik ez genukela apenas topatuko. Gertalitek herriren batean entzutea, baino oso zaila da emakumeak iketan tomatzea. Eta orduan, ba, bueno, ba, tximini batetik sartuko gaine sorginek bezala eta baserritan sartu, baserri batzutan baito patuko ginukela iketan iten duten emakumek. Baino kalean ez da entzuten, nik ez dut entzun, apenas, eta bon, zaila da. Eta gizasemen arten, ba, bai, entzuten da, 50-50 urte inguruko gizasemek edo emakume batzuk haiekin nola ari diren daola, baino gero trakeskiago. Eta orduan, hori da egoera. Eta hori ez dileke orokortu herri-zerri adimugak igo edo jesten dielako, baino egoera orokorra hori da. Noka ez da entzuten eta toka entzuten da, baino gero eta zakarrago edo gerrago. Bueno, aldi berean, ba, bueno, dena goibeldela ilun ez da ikusten da, bueno, ikusten da jendea badagoala, jendea gogoa daukena, hementsua eta inplikatua, eta bueno, herri-zerri, eta bailara batzutan, ba, bai Sakanan, Arbiztun, Etxarrin, herrioitan, ba, ekimen batzuk izan dira azkeneko urtetan, baztanen ere 10 urte ja, ikastaroak eta maten nahi diela, eta talde txoak sortu zela, aurten bertan, ba, Bortziritan, Lesakan ere ikastaroa teman da, gero gure ingurura hurbilduz, Lehitzera hurbilduz, ba, Goizutan hor hasi die kezka horrekin da, Txuleta hemengoena pixkat kopiatuta zabaldu dute, Lekunberrin talde txo bat osatu da, eta Lehitzan ere, ba, Lehitzan, ba, guain, ni Lehitzarra naiz eta Lehitzeko ordezkari gise natorkizue, ba, bueno, Lehitzan ere ari gara gaia lantzen. Eta hoxe, ba, Lehitzeko ora etorriz, ba, ni kulturtaldeko kidea naiz azkeneko 2008-tik. Eta kulturtalden hasi ginen, ba, eduki kulturalak lantzen. Euskal sinismen zaharrak, mitologia, Olentzeroa, sorginak, gai horiek jorratzen. Eta ni hasi nintzen baserrita joaten da jende zaharrakin egiten. Eta hor, ohartu nintzen, urteotan denetan, ba, emakumeko hainik baserritan baiten zuela.
Eta nik leitzan, 55 urtetan behin bakarrik entzun nun aita zena emakume batekin noka. Behin bakarra 55 urtetan. Eta gure ama leitzarra da, eta zen, gaixo heltzen nuen dela hilabete bat. Eta arkeretzekin, eta guk ez ginekin, eta herrin esatekin, ba, hoi galdu ez, zeok, hoi, da mutilek, gure arten badakigulako guainik, nere adinetik gora, jendek ongitzen du biketan. Ni baino gaztegoak 40 urte arten edo batzuk gaitzen die, eta gaztegoak ja, gero eta gutxiko. Iba, minutu bakarra. Bueno, ordun, nere ikerketa kultural hori ikerketa linguistikoakin lotu nun, eta kapritxo hartu nun, ba, galtzera zijoan molde hori, ahoz eta bideoz biltzekoa. Eta orduan, egin dudana izan da liburu batera ekarri, kontakizunetan oinarrituta, baina kontakizun horiek noketan eta toketan kontarazita iztunei. Eta orduan, jaso ahal izan dut, hizketa hori hila zegoen austeginuna bizirik. Eta baserritan ibilita ikusi dut badiela emakumek, 70, 75 urte ingurukoak, guainik ongi dakiena. Eta hortik gorakoak, dexentek badakie. Baino erabileran, ba, ez da somatzen. Da, liburukin baten, ba, liburu argitu argatu ondoren, ba, liburu horrek marko bat ematen du norberak leitzeko izkera. Ez dautzeko, leitzeko kultura eta kultur arlori jorratzeko, eta iketan ikasteko. Eta horrekin batera, ba, ikastaro bat antolatzen hasi ga, eta ematen hasi ga, ima eta biok, ima herrikidea eta lankidea, eta taldetxo bat osatu dugu, 10 lagunek izena eman dute, eta ikastaro bat ematen nahi ga. Eta hor dut, duela bi urte iketako, noketako iztunik gaztena 70 urte inguruan zegoen, eta gaur egun nire barnetegiari esker, zenik pasatu ditut bi urte baserritan, astero, bi izpairu orduz emakumekin daizketan, ba guain ni naiz, iztunik gaztena. Eta nerekin batera bosein aidea, 50 urteko bost bat gazte, eta nire adintxuko beste bost. Eta aurrera pauso gehiago matekotan gara, eta bueno, liburuzka bat ere argitaratu dugu kuadernotxo bat, ba, ja salto eman ez lehitzekoa, gehi batua. Zer liburuan lehitzekoa bakarra jasotzen da. Lehitzeko izkeran ina da helako liburua. Eta hoiz ezen guztia, uste pasatu nahi zera pixka? Pixka bat pasaiaiz, baina venga, barkatuko diagu. Eskerrik asko, Fernando. Hai. Amaia, iretxan da, kontatuko digun, Urola Kostan barkatu, zertan den itanoaren kontua? Bai, bueno, nahi eskatu zitzaiten nokai buruz zitzaitia edo genero ikuspegia tratatzea. Eta lehenengo gauza esan nahiko nukena da, genero ikuspegia tranpatia izan daiteke. Bai? Esan nahi dut guk aekatik bultzatzen deun ekimen bat izan da, oso lotuta emakume etxeekin. Bai? Eta beraz, behaiei esker, behaien laguntzai esker, lortu deu ikastaroiek ematia. Bukala ere normalean, ikuspegi linguistikotik landu deu batez ere, erritxi liburuak eta erabiliz, eta baita, torionez edo, bai Zumaian, bai Zarautzen eta bai Orion badaude liburuak, bertako hizkera nolakoa dan deskribatzen dutenak, batzuk espezifikoago itanoakin, baina bestiak, aditz guztiak, aditz taula guztiak daude idatzita, esateitugun bezala. Bai, beraz, eta hoien barruan, itanoa ere, badau. Beraz, generoaren kontua, oraindik eztabaida gai dago, bai arlo feministan, esango genuke, eta bai gure arlo gertuago gelditzen zaigun arlo linguistikoan, izane, nire aurreko bikidek, emakumei, gizonei, bai, hori berezi egiten da, itanoan, eta, bueno, ba, pixkate eskemak, puskatzia ere nahi izan ezkeo, norbeai eta guri dagokigula. Bai? Beraz, emakume gizon hori ere, ba, berplanteatu daiteke edo beharko genuke, edo ja horren ezer. Bai? Eta gure esperientzia dagokionez, egia esan, esan dituzten gauza asko gurean ere antzekoa dira, Urola Kostan itanoa hitz egiten da, nik uste nahiko osasun ona daukala, gero kontua da gaizki hitz egiten dela, bai? Ba, morfo sintaktikoki, bueno, ez, sintaktikoki gaizki egiten da, akatsak egiten dira, eta gero, ba, hasiera batean, bueno, ez esan duten bezala,
markatu. Toka gehiago hitz egiten da eta berdin dio zeinekin aidean. Bai? Batez ere gaztiak dira toka hitz egiten dutenak. Nik ja, bueno, 40 urte ingurura noa eta ni baino helduagokoek ondo hitz egiten dute. Hitz egiten baldin badute, bai toka eta bai noka. Eta nik etxetik entzun dut, nera eta entzun dut, bere arrebakin, noka hitz egiten. Eta kalian belarria jartzen baldin badezu, oaindik entzuten dira, zen heldua entzuten da, toka edo noka hitz egiten da ondo egiten dute. Arau guztiak errespetatu, bai? Beraz, ezagutza, bueno, eta gero ikastaroak ematen hasi gehanean, nik eman ditut Zumaian, Orion eta Zarautzen, eta beti etortzen dira, nik ez dakit nola, ez dakit, eta gero ezagutza altua da, eta gaina normalean ona, ondo egiten da, baina erabileraik ez dago. Bai, beraz, gurean, falta da, lotxa hori galtzea, bildurroiek galtzea. Tokatan okan artian, bueno, doitanoa praktikatzen hasten gan momentuan, bereizketa bat markatzen dugu, bai? Batetik, hitz egiten dezunakin, konplizidade, saretze, alduntze, boteretzea dator, baina bestetik ez dakinakin, edo beste norbaiti ez bai osuiten, hor amildegia sortzen da. Bai, beraz, hori kontuan izan behar da, Barritxik esan duen bezala, bin arteko zerbait dala, konfiantza behar dala, adostasuna behar dala, hori guztia, edota izan daiteke era berean, besteai goitik bera hitz egiteko hori ere interpretatzen dute batzuk, bai, adibidez, herritaitiakin isilik egon nahi, bai, goitikan bera hitz egiten da, eta beraz, bietarako balio du. Norbeak zenbat eta gehiago garatu edozer, edozein ezagutza, ba noski indar handiago aukeko du, botera handiago aukeko du, beraz, toka jakinda oso ondo, baina noka jakinda gehiago jakingo dut, bai? Ta hori da kontua, bilak jakitia, bai? Bai norberaren ezagutza eta beraztasuna bultzatzeko, eta lehen esaneten bezala, taldean ere, bai, lasai, lehen nuko bat, saretzea bultzatzeko. Eta lehen esan detena, kritika egiten dena da, noski, noka eta tokakin nahi baldin bagea ez algea, eroitzen berriz ere binarismoan, arreta eme, emakume gizon, bai? Bueno, ba, lehen esan detena, abia puntua ez da bea. Batetik, euskaran aberastasuna oroar galtzen nahi da. Itanoa galtzen nahi da. Eta itanoan barruan noka okerrago dago, zeatik. Emakumei egotzi zaien arloa izan dalako, azkenean soziala da eta islatzen da hizkuntzan. Bai, hori garbia. Beraz, noski lehenengo noka indartuko deu eta emakumeak aldunduko ditugu eta gero erabakiko deu benetan berdintasunetik abiatuta zea pauso gehiago eman nahi ditugun. Bai, baina hizkuntza bea ere indartu behar deu, ez bakarrik itano. Eta nik uste, listo. Eskerrik asko, Amaia. Orain bagoaz Bizkaia aldera, eta ziortza kontatuko digu Durangaldean zer egin duten, zertan ari diren. Bueno, hasiko naiz apur bat Bizkaiko ikuspegi moten edo. Amaia berbetan entzun eta zein bidea. Esatea bere inguruen gazteek dela naiz eta ean ez ondo, baina egiten dabiela. Bai, egiten dabiela eta ez da hori egoera, gurean Nafarroako goibeltasunetik gertuago gaudela desentez, Amaian inguruan baino. Bizkaien Gipuzkoan aldien atzerakada nabarmena zeko itanuek, lekutik lekura alde ikaragarri ze, bauz. Kosta-kostan, entzunda dekotzen nik jenteari esanez, sekula ez dala egin. Badakigu gure memoria historikoe be oso motza izaten dala ez, eta nik ezagutu ez todana sekula izaten dala sarritan. Baina kostatik apurrat barruera joaten bagara, ba, Berritxun, Markina inguruan eta hor barnealdeko beste leku askotan, baino asko osasun egoera hobean dago itanoa. Arratia hueltan be, espabilatu dago dabil Durangaldean baino. Durangaldean be, salbuespenak dauz, ez? Badira arnazguniek, paserri giro euskaldunagoak direnak berez be, ba, arrasola inguruan, Mendiola inguruan eta lakoetan askoz gehiago entzun izan da itanoa. Baina Durangaldean olan orokorrean hartzen badugu, ba nik esango neuke hemen representazioa
gure konpliseak eta itan oso ondo moldatzen direnak, ba, irurogeta luzetxotik gorakoak direla, ez? Bai gizonezkoak eta bai emakumezkoak. Aurreko batien markinarrekin, berbetan eta markinen gaztetxuek ezei da behiten. Zontzen, bueno, gurean gaztetxuak 50 urte bueltako guztia gara. Horretan, beste gozatzen ez baina itan okontuetan, ba, 50 ingurutik berako guztiok ba, gaztetxo izango gara. Durangaldien kezka bai, itano ikastaroak, aekan, niebesek, nostik, urte pilo bat ikastaroak emoten, baina ikastaro solteak izan dire gehienetan, ikastaro bat emon eta hortxe gelditzen izan. Eta pandemia sasoi bete-betean, ba, ondino sasoiz gabiltzala, eta egoera hau aprobetxatu egin behar dela, eta ziginen apur bat pare bat buelta emoten. Argi geneukan ikastaro bat baino zeo zer gehiago izan behar zala kontua. Ikastaro bat emon eta hor gelditzea ez zala izango. Eta praktikatik ere heldu behar jakola kontuari. Eta nora ezean ibili ginen horretan, ba, zerekin topo egin eta... Hau topa bendun. Zagundu, bua, hau da behar duguna. Oñatiarrekin berroain, plagiatzeko baimena eskatu, eta gure salbazioa hori izan zen, liburuzkatara gendun, holan liburuzkaren aurkezpenarekin batera bertso saio bat antolatu gendun iso horretan, itanoz izango sana. Gero, ba, jentea batu ezinik, bueno, hor, argazkia ere, raperlokoa da. Berez, mediotara joan zanean dana musikoekin joan ginen sasoio horretan, eta ikastaro labur bat egitea zen lehenengo kontua, ikastaro labur bat egin hasierako argibide batzuk emateko etorriko zienei, eta gero hortik aurrera ba, mintza praktika taldetxoa sortu. Argi geneukan konpliseak behar genituela, eta konpliseak adin batetik aurrerakoak izango ziela, ikastarotxoa eman gendun, eta gero harrezkero, ba, Maripa eta Niebes izan dira astero-astero ba hor animatu zen jentearekin ba, batu eta mintza praktikan jarraitu izan dutenak. Ia, aurrerantza egiten dauen, niri zer, soborran den porie? Ba ez dakitzen lan luzetu. Esan duaz esateko guztizek. Betxu, Kristinak eta igual jarraitu. Ah, bai, bitxu, hori Jurreta Durango buelta horretan, Zornotzan, Asturiata, Zornotzan be ari diez horretan, eta Zornotzan hilean behin elkartzen dira, mix moduko bat egiten da bian, egiten da be klase moduan planteatu eta gero mintza praktika segidan. Eta Kristina poteoan, bidan moduen, poteo eta guztiko mintza praktika. Eta, zekit, nik besterik ez dekot, esateko. Eskerrik asko, eskerrik asko. Bueno, azken aurkezpena Idoiak egingo du, baina pasatze baldin baiz 5 minututik, nahiz eta izan antolatzaia moztu ingo dinat, eh? Bai? Nahi duna nean, Idoia. Egi horre, posteko. Bueno, ba, Oñatin, ikan egoeria, mutilen artean biziri dau eta egoerian eko ona da, nahiz eta gero zentasuna eta ba ez izan batzutan oso zuzena, baina bai biziri dauela, baina nokaren egoeria ez da ainona, egitxe esan 50 urtetik berako gutxik egiten dugu berba, eta nik lehen eneben berba egiten, noin bai, baina ikasen jotelako. Eta ba, horretik nokaren egoera eskaxak bak, arduratuta gauzelako hasi ginean hemen itanoa bultzatzen, herri ekimenetik sortu zen Ingoixo Nau izeneko taldea, eta hasi ginean 2019an lehenengo ingebena izan zen elkarrizketak noka jasotzeko, 54 herrikar elkarrizketatu gituen, edade guztietakoa, baina bueno, gehienak adinekoak,
Eta hor jasotakoa gero ahotsak.eu zen oinetiko orrialdean ifini geben landuta bideo pasarteak sortu eta hortaz gain bideo tematiko batzuk be sortu genitun. Hola Luziena 25 minutuko bideo bat azaltzen dauena Oñatin nokaren galera zeatik gertatu dan. Urte hortan 2019an egin geben baita diagnostiko bat herrixan baserri auzuetan herrigunean ez, baina baserri auzuetan ba ikusten gabe nor mantendu dala noka eta gura geben jakin ia zenbat emakumeek egin dauen berba, ia biziri dauen ala ez, karo guk kalian ez geben entzuten. Eta bilketa horren arabera, ba, gutxinez, 360 emakumeek baserri auzotakoak ikene behin ika berba, ika eta noka. Ondoren, atara geben, ba, hause, liburuzka, Oñatiko ika poltsikaran, liburuzka, ba, Oñatiko ika ikasteko ba, gida txiki badana, eta txuletia behetara geben, hau, Oñatiko, txuletia nire jauzi esatena. Eta, hause, Oñatiko ika, hemen adizki nagusiak, eta hau banatu zen etxe guztietara kontzejupetik herri aldizkari xakin batera. Eta horrek izan zian lehenengo ateratakoak eta ikalaguna ipini geben martxan ika ikastaroak baino lehen hau. Hementxe argazki zen ba, ikalagunera urreratutako jendia, hori izan zen lehenengo bileran ateratako argazki bat. Eta, bueno, ba, justo pandemia izan gu, ikalagunak inazi, eta handik hilabetera pandemia izan, eta danok etxera. Eta asko kostaxaku ikalaguna ba, porrate martxan jartia berriz. Baina, bueno, bagabit. Ika ikastaruak behentxu, jabetze eskolan, hiru emakumeen dako, ikusten gebelako, bautzunia horreuela, baina oin datorren urtean asmoa daku ikastaro misto bat antolatzeko udal euskaltegian eta hori ba bueno herritar guztientzat egongo da zabalik. Ikastetxetan be ba proiektu txiki bat ipini geben martxan, hori hurrengo mai inguruan Nerea Zubia Txantxiko ikastolako irakasleak esplikoko dozku esperientzia hori zertan dan eta zeekin dauen. Eta APAI aplikazioa intzanek komenteu dauen moduan, ba, bueno, lehenengo Oñatirako ingeben bost aztian ika ikasteko aukeria muten dauen aplikazioa. Eta jaigiroko gauzak behintu, ikalditxa, Euskaraldiarekin batera, oindala hiru urte, ba, ikalditxan ba, bost eguneko gitarau bat ingeben, bertan ba, ikatriki poteoa, ikabertxo saioa, baita ingeben kontzertutxo bat, atzoko gisa taldiak ikako abestixak eta kantau zitun, eta txunau izeneko abesti bat be sortu behin okazin horako. Eta hori erabiltzen dugu gero ba, ika egunetan, eta ika eguna bai iaze ingeben, aurten be bai, eta bueno, ba, hor dago aukeria ba, ika pratikatxeko, eta ba, boteotxua, bazkaixa, eta dantza. Eta bueno, ba, horrek intiun gauzak urte honaikian, eta badaku edatorren urtean behika eguna antolatzeko asmoa. Eta ba, posgarritxa da guretako, bagukin jako gauza batzuk zela bihurtu dian erreferentzia, ba, beste herri batzutarako, beste herri, ba, adibidez, Ebazi Hortzak eta ba, Durangaldean liburuzka atare behin, Oiartzunen be liburuzka atare behin, Usurbilen be bai, Askoitin be bai, Txuletia Bergaran, Askoitin, oine goizuetan, eta bueno, ba, baita apain berzinuape, ba, hainbat herritan, ez, ba, zabalketan dabilela, eta nik uste topaketa hau be, ba, apura torti datorrela. Ba, ikusitzaz, bueno, ba, ez, ba, dobel aukeria elkarlanerako, eta desberdinak itxeko, ba, bueno, ba, hementxe elkartzia danok, ba, izango litzake beste pausotxo bat, aurrera jarraketako, eta jazta. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Idoia.
Bueno, segurazki galdera mordo izango duzu egiteko edo ekarpenak, iruzkinak eta bat hori gerorak utziko dugu. Momentuz oraindik bueno, mainguru formatuan segituko dugu eta bueno, plantatuko dizuet galdera bat hau modu irekian bazuek parte hartzen joateko. Orduan elkarri pasa beharko diozue mikroa pentsatzen dut. Eskertuko dizueke txanda hartzeak luzeegiak ez izatea, ba pixkat bueno, takit, hartu eman bat egon dadin zuen artean. Beraz, galdetuko nizueke, lehenik eta behin, ba, pixkat, transmisioaren gaia atera da, ezta? Eta lehen, aintzanek aurkeztu izkigu datu batzuk, eta, bueno, gehienek etxean jaso dutela itanoa, transmisio bidez, eta bar, Garbik eta biok, eta lehen, bueno, hasierrak aipatu itanoaz.eus, eta, bueno, ni ere hortartean ibili naiz, baina egia da, bueno, nire lankide Garbine berezi hartua dela, itanoaz.eus, webgunearen, sortzailea eta, fin, hori argitu nahi duen. Eta guk hor, bueno, ikerketa batean Garbik eta biok Azpeitian ikusi genuen batezek gazten artean transmisioa ez dela gertatzen hainbeste etxean goitik bera, bizik eta, bueno, ez dakit sozializazio bidez, edo, ez dakit eskolan, edo, fin, kuadrilan, eta ez dakit, orduan, transmisio hori ezpada modu naturalean gertatzen etxean, edo eskoletan edo ikusi dugu askotan ez dela gertatzen, zer egin, iristen zaete zuen ekimenetan iristen zaete gazteen gana, gazteak ja ez dakitze adin tarteri buruzari garen, baina bueno, hola gazte botako dut, eta iristen zaete ze beste modu dago, ze bide dago, nola egiteko transmisioa gertatu dadin, ikastaroen kontua ere atera, Ritxik aipatu da adibidez, garrantzi handiago ematen diola, luzerari baino intentsitateari, ez dakit, ze formatu da egokiena, bueno, nik nire esperientzi pertsonalen egin dudan aurratsa izan da bi seme ditut eta seme zarrakin duela hiru lau urte iketan hasi nintzen eta hor berak esan zian duela bi urte, ba, atxe alperrik aia izoi galdu ezeok, gura inoko inork ez digiten, haula esan zian iketan, orduan berak ja ikasi du, eta laun batzuk inai da. Orduan, etzen ohartu baino ikasin du, hori nerekin. Eta guen launen arten daitzen dienen, bai hasi die, modu traketxen, baina bueno. Eta horretaz gain bauz ez, dakit mundu digital hontan, apak eta hoi izan litezke atera bide, baina errin bertan, ez dakit, errin bertan nik momentu hontan binipin, guri ikastar hontan gaztena hoi eta 8 urteko ikaslea da, eta hoien gana, nik uste institutuan bidez hor bagin litekela lana, institutuan edo DBH-en, hor iduditzen zait, hor dela dina eta hor eragin behar dela. Familiza parte, familietan, ba, iztun asko bale madie berroita mar urte ingurukoak, hoi gehienak, atxe edo ama izanen die, hor duen hoik, bueno, hor kontzientzia hartu behar da eta pausoi eman. Nire ustez, arrisku bat dago, oro bar, eta da, transmisioa etenda dagoen lekuetan, edo transmisiorik ez dagoen lekuetan, ikitzen ez talako, dagoen arriskoa da kosmetikan gero. Bai? Nire ustez, itanoa ezin da eskolako asignatura bat izan, baina hezkuntza mailan aztertu beharko litzateke itanoa sartzea modu oso aktiboan, jendeak azken batean ematen du itanoa dela holako gauza xelebre bat munduan dabilena eta euskaratik aparte dagoena, eta nik ustez jendeak euskaraz ikasten baldin badu, euskarazko trebetasun guztia landu behar dituela. Eta kosmetika esaten dut, ba, bueno, ba, aleginak egin direlako, baina aleginak egin dira, eta nire ustez hori da, bueno, hemen aterako da behin baina egoileotan, aleginak egin dira pertsona bakoitzaren ekimenen bultzadagatik, bai? Pertsonek egiten dituzten, hemen zauduten guztiok, zarete bultzatzaile, eta ematen dugu asko garela, eta laukatu, ja. Naiz eta laukatu goek aur, laro gehi gehan, ez da? Baina ematen du, ekimena lotuta dagoela norberaren bultzadari. Orduan, kosmetikoa diot, gauza batzuk egin dira eta ondo egiten dira eta ikusten da funtzionatzen dutela eta baliagarriak direla, berak esan duen bezala traketz hasiko dira bere semeak eta kuadrilako egizketa, baina azten dira eta nik uste kontzientzia piztu behar dagoela, baina horretarako importanteena eskola da. Eta bueno, bestarlo batzuetan, bertsolaritzan eta gauza bera esango nuke, nire ustez dagoen arrisku nagusia hori da, kosmetikan gelditzea, bai, ingo dugu saio batika, oso ondo, nik nahi dut ikusi bertsolari txapelketako finala ika. Eta orduan sinistuko dut, zerbait egiturazkoa dela, zerbait estrukturala dela.
Eta gero, egiten diren gauzen artean, ez dakit transmisioa edo asmatutako transmisioa izango dan, edo ikastaren bidez, edo kontzientziaren bidez, ez doa jola estandarra izan, ez doa jola euskalkia izan, nire ustez hor, importantena jarraipena da. Jarraipenik ez badago berriz ere kosmetikan geldituko gara. Eta egiten diren ikastaroak, eta egiten diren saioak, egiten diren eraskotako materialak, egiten diren mintza praktikak, kontinuidade espaldi modukate, berriz ere kosmetika bakarren gaude. Bueno, nik ustet ikastetxeak gako diala, eta okerrezpana ustet usurbien DBH-etik eskatu zan, lanketa berezia ina izala, ikakin eta hasitzean. Tani gaur egun aina ez batxierroan ere eskola batzuk ematen, eta aurrekoan Arbelian, itanuan, eskerrik asko, itanuan azalpenak zauden Arbelian, bai? Beraz, eman ematen da, nik ustet etxetik ala ere nolabait jaso beharko litzatekela, lehen esan dut hizkuntzan aberastasuna galtzen nahi geha, hizkuntzaren transmisioa galtzen nahi dalako. Ez dakit etxean denbora gutxi ematen deulako, danok ere, edo gutxi joitzeten deulako elkarren artean, esan dut, hau arago doa, ez da bakarrik. Eta beraz, etxean lan daiteke gurasoekin. Gurasoak eredu izan daitezen. Ikastetxeetan lan daiteke ikasleekin. Honez, asignatura jarri eta euskaratik erritxik esan duen bezala. Hau berez, erabilera informalerako da. Bai, beraz, gauza bada, arauak eta ondo azaltzea eta erabilera eta hori guztia ondo azaltzea, baina gero praktikotasuna duki behar du, ez dela alperrikaia. Eta nun neuki dezaken praktikotasuna, ba, bertxo eskolan izen ematen baldin badute, ez dakit futbolian izen ematen baldin badute, eskolazkanpoko ekintza horietan ze, ez dia hasiko behaien kabuz, bueno, eta guain, ika. Eta zehar lanketa bat, nire ustez. Bai, eta beraz, hoietan, ekintza hoietan sartu beharko litzateke. Gure gana ere, etorri dan gaztienak nik uste 27 urte dukidula, taldeak izan hoidea 10, 15, 20 pertsonakoak ere izan ditugu, eta gaztienak 28, 27 eta gero salto, 30-etik gora, eta gero berriz ere nahiko popurri eduki izan deu, eta hor berriz ere heldu nahi nioke arrazoi sozialari, bai, gaur egun gizarte asko ari aldatzen, eta gazte batek unibertsitatea bukatu arte zeiteu. Ikasi, esan edo, ikasteko ze ezin egon dazkan. Iten duna da, zentratu, dazkan gauza horietan, akademikoan zentratu, eta behin unibertsitatea bukatzen dunean, orduan hasten da, bueno, zer dakatitia hemen gizarte hobea dukitzeko edo nere burua. Bai, adibidez, militantziaren gaiare horre hon daiteke. Hau hain ez esaten, seguri hori feminismoakin guztiz lotuta etorri zaigun zerbait da, nokan kontu hau, eta normalian hain edo gaztetxeetan, gaur egun gaztetxeak gotezea, eta gaztienak zenbat urte azka. Hoin dala 10 urte, gaztio, zan jendia. Hor badao, aldaketa, egiturazko aldaketa oso bat, eta ondo aztertu berko litzateke, aixialdian, zeiten duen gazteak, eta nola iritsi, aixialditik, bai akademikoki ere, baina aixialditik ze hor erabiliko du itanoa transmititza. Eta noskilen hobezela, noka ere, berago da honez, noka ere nola indartu tokan aurrean. Gurien inoz agertu direz 16-18 urteko pare bat edo, ikastolan andereinok animatuta eta halakoetan, baina gurean uste dut, ezkeia, itanua baino, gaztetxoen artean euskara bera erabiltzea ere batzutan kostatu egiten jakie. Ez dakitan oso eskolarekin lotuta ikusten duten kontu bat dala euskara, gero gehienek buelta ematen diote kontuari, baina apur bat nagusiago egiten direnean. Amaiak esan dauen horretan, ez? Ja, unibertsitateko ikasketak eta beste kontzientzia bat hartzen dabie. Baina gaztetxuek euskaraz benaiko oitxura hori eukitxi euren artien euskara zeitzeko eta bada ustaldiek, jakine, euskaraz moldatzen dienak eta oso euskaldun honak dienak, baina joeran ikuste dut nahiko gaztelerarako dekiela gurean gaztetxo. Ez be? Orduen itanoa gaztetxoen artean ikusten dut oso gurean. Markatu, mene oso testu inguru desberdinetatik zatozte zuek eta orduan, ba, igual
ez dakit, Durangaldetik entzuten duzu Urola Kostako, eta joen nahiko genuke hori guretzako. Inbirizie, berra baten. Pentsatzen dut, Zarno kotxino, ez dakit zelako baina inbirizie. Baina orduan hor badituzte ez da etenik egon gizonezkoen artean behintzat badirudi ez dela etenik egon, eta gazteek eta segitzen dute ika egiten, mutilek, kasu honetan, ez dakit Zarautz, hori, jo, Zumaia, eta bar. Zuek nola saiatzen zarete konbentzitzen edo gazteak, eta izu, eski, ika guai da hola egitea edo saiatzen... Saiatu ere eskara egin egin esan. Saiatu ere ez. Nahikoa deku 50 urte inguruko gaztetxoa konbentzitzen eta gero etorriko dire gazteagoak. Eskerrik asko. Bai, Idoia. Bai, hemen Oñatin ika biziri dau mutilen artean eta gaztetxoen artean, bueno, osea, identitate marka bat be bihurtu da. Xaukena xauk, dauena xauk esan biherrian, baina bai, mutilen artean bai, baina nik uste neskak ikusten dauela itanoa ba, mutilen izkera moduan. Eta hori aldatzea ba, ez da inerreza. Galaguna antolatu gebenean, 18 urteko bi, bueno, bat gure jobia, hori esan beharra dau, baina ani, etorri zian, eta bueno, bai, baina egisa esan gaztetxean ika egunetako bat gaztetxean antolatu geben, eta olabe esan samurra izan gaztiak erakartia. Baina, bueno, poliki-poliki bagabit. Niretako klabia hemen Oñatin izan laike ikastetxetako proiektua. Ze hor mudantza garaixan, zukatik ikara pasaikendian gara jortan, ba, tresna batzuk eukizkero ikastetxean eta apur bat praktikatzeko aukeri eukizkero, ba, bueno, bintzat ba, ikustia ez dela mutien kontua bakarrik eta neskapein lehikela nik uste importantia dela. Behar bada momentu hona izan daiteke publikoko norbaitek galdera bat egiteko, edo ez dakit norbaiti, bost izlarietako norbaiti edo galdera bat bota hola orokorrean. Nik pasako nizueke mikroa. Lehenengo izatea beti dago horra, baina uste dut berak... Bai? Etxekoak bera. Nik gauza bat ikusten dut. Noka, aipatu duzue, ia denok, noka murritzago dagoela. Baina noka, nire ustez, ez ton nesken kontua bakarrik. Gure kontua ere badon. Jendearen erdia gizonezkoa bagaitun, ba, orduan gure gizonen kontua ere badon. Ez neskena bakarrik. Zer dio zuek? Bueno, hori gizonezkoen kontua bada noka, baina nik uste dator bi kontu darela Idoiak esandakoekin lotuta. Bat da noka behera doiala, ez? Eta hor bisak dia importantiak, bai emakumezko eta gizonezko, baina bestaldetik emakumezkoak ika bera gutxiago itzen dabela be hori hola da. Bai noka eta bai toka, claro, emakumezkoak noka eta toka inbia dau, baina hor bi kontu dare. Bat da noka bera eta bestia da emakumezkoak ika ez eitzea. Idoiak esan daren moduan, ni askoitzin bizi naiz eta askoitzin be nire semiak 11 eta 13 urte dakez eta ika itzen da lagunekin. Eta nire semieri jende geixenak askok ika ingo dute. Baina badakat alaba bat 6 urte ingo dituna eta ari inok ez dotza egiten ika. Eta gero orduan eurak be da neskak hori Idoiak esanen moduan ikusten dabe neskak ika dala mutilen kontua. Mutil gaztiak, umiak, ja, ika itzen dabe. Baina neskak ez. Ikusten dabe hori ez da guretzako. Mutilen izkera da. Horren arira, bai, Amaia? Bai, nik nahet gehitu, irutze zaitela, hau ja, ni pertsonalki hain ez, neza ekatik etorren ez. Ez jakintasuna dela horren arrazoietako bat, esan nahi dut, noka ez bada irakasten, eta zuk toka ikaste baldin badezu, entzunda kalian eta bestiai, eta
ba, danai, uste zu hori dala guaia, ez lehen hobeinatek esatezun bezala, zure lagunekin eta komunikatzeko, errebelde puntu hori ere erakusteko adibidez, eskolan, ez, ba, irakasleai zerbait botatzeko edo, baina zure erreferentzia guztiak tokan dira, beraz oso garrantzitsua iruditzen zait, esan duena, ze gizonei ere badagokien noka jakitia, bestela bi alde daude, esan ez, bestela alde bakarrian goaz, eta nik uste eta hau feminismoan gertatzen den beste utxune bat dala, hemen gaur, feminismoak nahi nez, baina, hau da, emakumea da alduntzen, formatzen, zeba, jaso dulako ba beste ziketa bat, ez? Menderatuena edo esango genuke, edo aspiratuta eotiana, eta gauza beha gertatzen. Baina gizonak ez badu ere lanketa iten, nagoaz, bai? Dun, gizartea izan da, danoi dagokigu lanketa itean, nik uste, baina beti ere kendu gabe, ba, noka berago daola eta hori guztia. Duan, momentu honetan, berriz esango dut, hizkuntza indartu behar da, itanoa indartu behar da, baina okerren noka dago. Bai, orduan, pixkat lehentasunak markatzea da, noski lekuan, lehentasun horien araberako lanketak itea. Formula magikoekan ez dakar. Norbaitek gehitu nahi du, bai, bota, bestela hor. Bueno, nik uste lehen biziko zein behar duguna dela banaketa hori hautsi. Toka eta noka, nahi lehitzeko laroita hamabi urteko amona batek esan zien, berak ik eta toka itzen ziela. Eta horrekin ez zuen esaten toka gakarri gaitzen zienik. Gaitzen ziela iketan. Eta orduan, ez dago emakumerik ongiten dunik toka ez dakienik. Erregistro orokor bat da, erregistro informala. Bere burukin, zakurrakin asarretzen denean, toka inen du. Bere bururire toka inen dio, emakume horrek. Eta ez du pentsatzen feminismotik iruzurra itena izaionik bere buruari. Eta oso emakume kementzu eta feminista. Horrek ez dauke bere isketa horrenik, burun barrenen. Eta guk dauzku hor, idea batzuk mugatzen gaituenak. Izketa informal hortan ikasi behar du. Noka eta toka, eta erabili, eta lasaiaren. Eta gauz hori gure burutik kendu mamu horik, emakumeek eta gizonak eta ez. Izakiok modu informalen kontuan hartuta emakumeek jasan duen, baina erabili behar dugu izketa goxo eta natural, izketa informala euskera. Bai, labur ze hor, galdera batzuk dauzkat, fresko eta... Ez bakarrik, ez nago guztizadoz, ze toka hartu da orokortzat, eta orokor horren barruan gizonak hartu dira. Orduan, ez da iguala, esan nahi dut. Tokak badaka indarra handiagoa eta aitortu zaio, eta gizonekin hori, eta besteak nokak indar txikiagoa dauka, eta hori emakumeentzat. Orduan, niko horrez dut ikusten ala ere noski biak lantzeakin alde, eta linguistiko kita hori guztia, emat eta gehiago jakin, aberatzago. Baina hor badaude nire ustez arrazoi kultural, politiko, sozialak, pareka daiteke egin batean gaztelaniazko artikuluakin. Zergatik esan behar dugu todos, baldin bagaude hemen 10 emakume eta gizon bat, eh? Eta ez dut luzatu nahi ez da gaira, baina, bueno, hori nahi nun. Igual hor badago beste galdera bat, baina lehenengo... Errespetu zizilik egon naiz, baina nahi tokatzen zitzaidan nahi, baina nio. Bueno, ez gehiketa bat egingo dut, bale? Alde batetik, izurretan suertatzen da momentu honetan, gazte jenteak gu erreferente hartzen gaituen ez badakizelako guk ika egiten dugula, hasidera eskatzen guk haieri ere ika egitea. Ni irakasle izandakoa naz eta ez da erraza ikasle batekin ika egitea hola. Ba, haiek etorri dira ia gurekin hitz egin dezaketen ika. Eta guk baietza esatean hasi dira talde polit bat, ba ez dakit ibiliko dira 35 urte bueltan edo hortik edo gaztetxeagoak eta beste auzo baten ere bai eta hasi gara berreskuratzen ikan erabilera, bietara. Hori alde batetik bat, lehen zorrotzeko eskatzeko esan dizut, eta nahiago nuke Rafa berak azaltzea, baina iak eta eskuan daukadan arma, ba, erabiliko dut.
ne Zornotzan aspaldi hasi ziren eta gizonezkoekin bakarrik urte pare baten edo, emakumezkoen tratamenturik etzekitela eta tokakoa lantzen. Ondo nabil, Rafa? Bueno, utziko dut, hori zuretzat utziko dut orduan. Bueno, nik ika eguna ospatu nuen oinatin orain dela denboratxo bat, azkena uste dut, oso ondo pasatu nuen, proposatzen dut Euskal Herriko ika toka eguna antolatzea oinatikoek barriro. Baina Euskal Herrikoa. Osea, alako txorrada komentatzen ibili gabe, osea, ospatzekoa, eta hor ika egiten da, konprobau. Eta bigarrena, ez, bueno, urrengokoa, bertsolari txapelketa finala Itanoa, ez da gutxi, Itanoz egiten zenean, ez da gutxi, saio, hainbatetan, hainbat saiotan, baina betik emakumezkoak entzun ditut ika egiten. Gizonezkoak ez ditut entzun. Baina ika egiten entzun ditut nik, nire erreferentzia ematen nari naiz. Emakumezkoak behintzat ari dira, lehen etzen entzuten, orain bai. Eta behintzat hortik txapelketa finalerako bidean goaz. Nola da, zeran da, lehen inoiz komentatu da, ala usteo, ez dakit hemen inoiz komentatu dudan, hemen gutxi garela eta gutxi antolaketa oso importantea da. Eta antolatu behar dugu, ba, bertsolaritza eskoletara lantzen joaten diren moduan, eta ez dakizeman mila ikasle dituzten momentu honetan elkarteak eskola formala emate bertsolaritza, ba, behar bada igual ika mugimendu honetatik atera beharko dire irakasleak, ze ez dut uste eskoletako irakasleak ika dakitenik ere, beraz, haiek ezin ditugu ipini ika berbetan. Beraz, hori luzerako lan adela uste dut, baina planteatu beharrekoa, bai. Eta gu gutxi garela, ba, Jesukristo Gamabirekin beira zelago kristona egin zuen munduan, eta gu larogi gara majo, animatu, eta aurrera. Eta hiri lehitzakoari, zera, txakurreri toka egiten diola emakume horrek. Ba, hartza kontuan ondoan daukanan esan da, eta txakurrari noka egin bertzaiok. Emea baituk txakurra, txakurrarra duka. Bestea. Genero ikuspegitik noka txakurrari. Eskerrik asko, inporta ez baizue, hor beste batek beso altxa du eta zuzenean pasako diote. Justu argibide baten behar jaginuk ez, eta guk iparraldean edo gure sokoan ika aipatzen dugularik tokanoka barne sartzen dugu. Ez da generorik. Eta ostiondik entzuten dugu ika, baina batzutan tokaz mintzu ziste, eta entzuten dugu ere itanoa, baina guretzat itanoa ez dugu baliatzen, eta iduritzen zauku dela i tokaren zat, eta no aparte den gauza bat. Hortoan, egin nuke jakin nola definitzen zinuketen ika eta itanoa. Azkenean, hor, zatitzen baituzue noka hori, edo ez. Guk lehitzen, bueno, nik hori esamolde gisa eta esamolde itxi gisa hori jasoa dau. Iketa toka itzea, zen iketan aitzea. Gu beti iketan aitzen ginen, iketa toka, zaten ginen. Iketa toka aibar dinu. Toka aibar dinu. Neska batek beste batei. Zer esaten zion, iketan. Bela. Eta normalen, 10 lagunetatik behatzik, iketan. Ia. Ike aitzea, zuke edo ike. Esaten da lehitzan. Zuka edo ika. Ez da bere izten. Toka oso arraro egiten da. Eta noka entzutea ere arraro egiten da. Hori bai ala da. Itanoa hori... Ika egitea da. Dakito. Kontua da, ikako aditzak osatzen direla i pertsona dutenak, i etorri aiz, edo bera negatuta zagon, eta horiek itan hori dagozkio. Eta horiek alokutiboak dira, eta hauek zuberan ondo bere izan. I pertsona daukaten aditzak, bai. Zerrati berden bereiztu? Guk ez dugu bereizten, eh?
Barkatu, itanoa izan ez da, itanoaren parekoa da zutanoa. Bai? Ez da itano. Ados? Alokutiboak ditu bizati, itanoa eta zutanoa. Edo xutanoa, txuka egiten dezuena, zea baxena farron, ez da? Ez da kezirikusiri generoarekin. No, no da, to esaten den bezala, to, hartzak. Zaten da, no, hartzan. Ano horrekin osatzen da noka hitzea. Bueno, leitzan esaten dute to, hartzak, eta tozan. Ez dute esaten no edo lakori, bale? No, no, hartzan. Hoi, lengo kontu da, baina bai, bai, zarrak hori erabiltzen due. Laroita mar urtetik gorako emakumek, no, no, hartzan, esaten due. To esan barren, no. Da hortik gero osatzen. Hori. Besterik gabe. Ondo iruditzen bazaizu aurrera eingo dugu, badakit badagoela beste galderaren bat, baina pausatuko dizuet nik beste bat, pixkat hemen aipatu diren gai batzuen arira, kalitatearena, ez? Itanoaren kalitatearena, batzuek esaten zenuten, ba, ez dakit norden, ez dakit nina izen edo. Ba, bueno, traketxe egiten dutela, edo pentsatut, ba, ordo, mendeko perpausetan, ez dakit zer, ba, esantziak etorri dekela, eta gauza hauek, eta, bueno, ze egin behar da horrekin, ez dakit noraino izan behar den purista, noraino egin behar zaion kasu, bueno, tradizioari, edo bere ez dakit, ez dago araututa, ez, bere horretan, baina tradizioak esaten digu, ba, bueno, baudela arau sintaktiko batzuk. Noraino tematu behar dugu horrekin, noraino da garrantzitsua hori, zuentzat, zuen ekimenetan ze garrantzia eman diozue horri? Idoia? No, hemen oinatik behintzat, zela ika biziri dauen mutilen artean, eta jaukena xauk, dan zea ikur bat eta gerra aldarri bat, ba, ni neukaziko esaten hori geizki dauela, ez, hori ez erabili. Nik ustot, biziri dauen artean eta gaztien artean nola erabiltzen bada, ba, ez da, ni bintzen deniz ibiliko zuzentzen. Gero, ikastarotan eta guk erakutzi bia badugu, baina ondo erakustia, ba, bai. Baina nien hau bereziki arduratuta oinetiko itanuan zuzentasunakin. Kalean erabiltzen danakin, gehiago importadoz, erabiltzeak. Erabileriak. Kalian entzun alizatea eta gainera uste dut hasi ezkero zuzentzen horrek ekarri leikela, ba, ez, gaztiak, bestela be izango daue igual aingoxona hori ez dut guretako, hori zea emakumeen kontua dok edo eta gainera hasi ezkero ez dala xaukena xauk, ba, bueno, pentsatu. Nire iritzea importantia hua erabilera zuzentasuna baino hemen, eh? Kalian. Beste iritziren bat, mai inguruan, Ritxi? Bai. Ostras, ia da, bai, kontuz benetan, kontuz, eh? Osea, 4 cm. Bop, posizan. Nik eutxiko ditu ez dara. Bai eta ez. Erabilera importantia da eta inin behar da, bai? Baina mugatzu jarri behar direla iruditzen zait, asko tokatu zait azka moduntan egotia urrelakostako jendeakin, zesto eta zumaia, gazteak, 24, 28 urte, eta dute kasurik egiten, bere eredua daukate eta gustatzen zaie, eta adiz guztietan eta toka, jarri beharra dakate, dekela, mila kasu, desberdin, nola baitere, erakusteko badakitela ika egiten. Jakinda, segurazko ika egiteko ohitura hori ez dutela etxetik jaso, kalean baizik. Eta orduan, ba, pixka bat, nire ustez gainera, bueno, hau ez zarra ditok eta ez esan erritepa. Eta nola baitere, arrotasun puntu batetik esan ez bezala, hau da gure euskara berria, zuek hilko zate eta honekin jarraituko diago. Orduan, pixka bat, txirikatu beharra dago, eta batzutan, ba, bueno, ba, hitz egiten ditek, kaleko hizkera, ahozko hizkera, beraz, horren aldian eta lehen aldian, eta eraman beharra zeu pixka bat muturrera ikusteko zer dakiten eta nola erabiltzen duten, ezta? Eta alako batean,
planteatzen diek esan zenidan ika egiteko adibidez esanidan esatea. Tau inorkestik esaten. Eta orduan txak kontrolatzen azte dituk, ostra bazekio, baina zain beste. Eta orduan hor ibili berrazeok zertarako nire ustez, zuzendu baina goiago, leheno, etzeki atzen, igual ik esan den, tresnak ematea eskolan, tresnak ematea eskolan, ik esan den, gazte horiei, justu ba, kalean normalitze egitetik konturatzen ditun, alduntzen ditun ika egiteko batez ere mutilak kasu honetan, eta azte ditun elkarrekin ika egiten, momentu hortan tresnak ematea erakusteko badala eredu txukun bat eta eredu horrek badakala zentzu bat. Eta beti izan dela hola, ze hemen ere atera da, eta gure eredu txukuna edo txukuntzat jotzen dugun hori, gaur egun dago leitzan 75 urtetan, beste nonbait 50 urtetan eta hola. Eta bueno, ordun bai, kontua da ez direla itano jantziak, esan dezagun, bai? Eta saietu berko unikek izan daitezen. Ametsa. Horra aipatu dugu, noka ez dela emakumeena bakarrik, publikoko norbaitek aipatu hori. Orduan, nola erakar daitezke gizonak, gizon ika aritzen diren gizonak, toka aritzen diren gizonak, nola konbentzitu, nola erakarri, ba bueno, haiek ere bueno, nokara egiteko urratsa, bueno, urrats hori egin dezaten, eman dezaten, zergatik ez dute egiten, zerekin lotzen dute gizon batek noka egitea, zer dago horratzean? Bai. Bai, eh? Biderik motxena, eta idual bago beste mikroen bat. Bueno, ez dakize kontatu behar dan, baina gure esperientzia lehen Kristina hasi da burra kontatzen. Eta ez ginen hasi mutilak bakarrik. Bueno, erritar batzen, eskaria egon zen, ni euskara teknikarian az Zornotzan, bueno, Amorebieta etxan hon, eta bueno, egin genuen deialdia, eta bueno, egizan nik eneukan lan egiteko gogo handirik horretan. Horlan baldintza bat ipini nuen, edo gitzin ez amabilagun edo euskaraziko. Eta, garo, formaziorik bez geunkan horren egin genuen deialdia, eta apuntatu ziren 19-20 lagun inguru, eta 5-6 neska izan ziren. Horlan planteamentu izan zen, 8 zaio egitea, 15 egunik behin, otzailan, 2022 otzailan zeinen, otzailetik maiatzaren amaierara dago, aste birik behin, saio bat, eta lehenengo saio bidetatik aurrera ja neskarik esan egon, danak baji izan ziren, bai? Zein da arazoa? Ba, bueno, lehen esan duguna, Bizkaian toka, bizirik, bueno, egoera kaskarrean dago Zornotzan, baina toka dakienak gizonezkoak, dira edo, gara ez dugu erabilizan, baina binepen gurasoen gandik hartu duguna, eta noka, ba, oso galdute egon da, horren, ba, egizan, hasi ginen, nolan, ba, geure burue jantzen be, eta neskek ez dakit oso arrotz edo ikusten, edo irakaslea esan nona, eta joan egin ziren. Baina gero, urrengo ikasturtean, joan dan 2022-2023 ikasturtean, ba, gelditu ziren dozena bat gizonezko edo, eta prest jarraitzeko, holan, barriren genuen deialdia, eta talde horretara beste andrazko bietorri ziren. Eta horiek horrein jo badaude, eta beste talde bat sortu zen, noka ian, noka apurret lantzerik da lortzen genuen, eta talde horretara etorri ziren, ba, Kristina, Justo, eta beste dozen erdi. Orduan, bai, joan da nik astutela egon ziren talde bi, baina hasiera-hasieratik ja egon ziren neska batzu, baina egia da, ba, noka nipe orain ikasi dut, neure gura jantzi dut, ba, ikastaro hauetan, ez, orduan, aleinonetan horretan gabiltza. Eta hau da, hirugarren ikastaroa, orain hasi gara, 2023-2024 ikasturtean, iazko talde biak batera, eta beste sei lagun berri, eta danetarik orain talde mistoa da. Toka, noka, horretan saiatzen gara, bueno, alduguna egiten, bai? Baina, nokarena ahi esan zailtasuna da, guretzat ez daukagulako referentzia askorik inguruan. Bai, egunon. Galdira behin jekozat. Bata hiri eta bestea kalitateaz.
Hiri, batetik, zergatik ez dautziek behartu, agindu, ika egiten mainguruko jendeari? Ikasgabizek eta danokabizek aben neutruan. Bueno, kontradizinuak dena jekoaguzak, baina bat hori dok. Hori iretzako. Eta gero besteak kalitateaz. Nik uste, ika ezer badok informala dok. Beraz, kaleak agintzen jok. Batez ere ritxiri, eh? Kaleak agintzen jok. Akademia itxi dezagun, han, akademiko tasunetarako. Aratian, ni aratiaranok, ika mendekoetan barra-barra erabiltzen juk, eta inorreztok ikaratzen. Inorrez. Beste herri batutan ez dela erabiltzen, da hori bebaiak iguk. Mendekoetan ez dela erabiltzen, bereien problema duk. Baina herri horietan be, gaztea gaztema dituk, mendekoetan erabiltzen, zergatik galditu. Gauza, informala duk, lagunartekoa. Eta lagunartean, inon egin behar baduk hizkuntzari buruzko digresio guztiak, da ez, ilegalidadeak nahi baduk, han egin behar dituk, hori duk girua, eta batez ere gazte giruan. Kalitatena guk leitzanik laroi urtetik gorako jendea elkarrizketatuta denak erabiltzen due gomendioen arabera goiti bera. Eta jende eskolatu gabea. Eta eredu zoragarria, esaten den bezala, mendekoetan erabili gabe. Eta oso zakarki itzeiten duenakin deser oso sentitzen dioik. Izketa, zuri iken baizue zuketan ere, ikusi dizot eta ikusi zatiot esan beharren da, azkenen ja hor, ikusten da iztun horrek, higadura horrekin, hizkuntza galtzen nahi dela. Eta kontu ondane, ez da hizkuntza galtzea, baina hizkuntzan kalitaten gauza batzuk, bai, onartu itezkela eta moldatu, baina erabateko desmadrea nire ustez, ez dileke onartu, ez dakit. Eredua dagoen tokietan gutxinez, bestetan isiltzen naiz. Hori da nire iritzia. Bai, bueno, gure izin dute nipe arratietin ator, ganetik partekatu gehiago eta apur bete gure esperientziarin beten, eta gero bezi hortzari galdera bat botakotzet. Gure, ni bilinez, oindela irurtetik, laurtetik ona, apur bete auspotut gurean, auspotuten itanoa arratien, gazte artean, bai abereziki neskan artean bebaiz egiti, aldarrikapen hori etorri de nesken partetik, gaztetxuen partetik ganera, neska gazten partetik. Guk ingindu noen dela irurte konfinamintu eurreti topaketa bat, eurik eskatute, erriko tabernan ingindun, eta hogeta hamar lagunetatik hogeta lau neskak izin zirean eskatziek, gazteak barrez. Eta hori oso polite izin zen erronka ederra, eta nik be Rafak esan dagoen moduen, nik neure burue be jantzi behar izin nauen. Jantzi, nik itanoa, nik itanoa kaian ikizi dut lagunekaz, izinbeleku askotakoan az, baina azken amarrutetan arratien amaitu dut, eta nik bat nator Rafak aititutako horregaz, zuzentasunen arire. Karo, niretzako oso fazile da, zuzentasunari begire egotea, base ni jantzienaz, ikizienaz eta filologoanaz, baina ni arratikoa ez izin debe, ni nor letxenok, non ostienok, nire ondokoari, nire laguneri ez egiteko mendeko perpausetan nokela. Edo dokela, edo, eta niri behintzet, bueno, itzele emoten dozte belarrire horrek, eh? Baina, hor, bueno, hor ja da morfologia arazoa, edo sintaxi arazoa barkatu. Baina, guri zinuten esan da, eta ikastarora bueltetan az, guk hor arazo bat topeo gindule, antolatzaiok. Eta da, arratien gizonek itanoari begire preponderantzia handia aukin deurie. Hau da, urteatan, nik ganera horren ingurena inkerketatxo bat inauen, emakumen artean deuse, oza, ostiripez, esan iten. Eta gizonek preponderantzia. Azkeneko urteetan ze paseude gaztetxuek, umutilek, gero eta ikagitxi hau iten deurie. Gero eta ikagitxi hau. Emakumek ordea, edo neskek, neska gaztek ganera, gero eta gehiago gure deuriein.
zelan ingo deure, zelan noka eta toka, nahiz eta binomio hori, ez dugun gure apurtu base da itanoa edo ika, zelan elikatu. Neske gure dotzi egin itanoz mutileri, baina mutilek euren preponderentzetik, ez da hori guri ikisi noka, Rafak esan dagoen agaitik, mutilek jakin ez dakirielako noka aiten, aiztu inde arratien, azkeneko egun urtetan ez dain. Orduen, gure arazoa, hor dau, guk jantzi, irakasleok jantzi behar izin dugu eruburue, eta neskei in, baina, baina hori da oso kontestu konkretua. Ze pasetan da kaian, kaian arazoa da, mutilek bai, euren txokoetan, eta hi, seguro pa da agertu neskea, eta seguzu. Orduen, hor arazo bat, hau. Orduen, zelan apurtu preponderantza hori, zelan egin simbiosia, bai? Bueno, txapa hau indagero, ziortzari galdera bat. Upe, arratien ikusi guarrakal hori, oinatiko izpiloen gure dugu begitu, gure burue, eta durungon, usurbilen, bueno, liburuzka honik magikoak dire, magikoak zentzu beten. Zelan, arratien dekogun problematikea da, oso zabala dela, polimorfismo asko da, da aldaera piloa, arratie ez da oso baiera osoa, oso oso handie, baina aldaketa piloa dauz. Zean urin erabaten esaten da geuse bat, eta bedien beste baten. Igual leitzen pasetan da, baina goizuetan beste erabaten. Zelan egin alda eskualdeko morfologia batuk eta hori? Galdera trampa. Truko magikorik edo... Guke horretan hasi ginenien, Oñatiko liburuzkia Oñatiko eran dau jasota. Na. Eta claro, guke apur bat arratiekoen zera geniuken, ez? Durangaldien bai, baina Durangaldien eta nungo formulak sartuko dugu. Elorrosokuek, Izorretakuek, Abainokuek, ze aldatu aldatzen da. Gure zera izan zen, gure erabaki azkenean izan zen Eneko Barrutiaren Bizkaierako aditzok hartu, hasi aztertzen eta esaten duzu, bueno, azkenean oinarrien danak direz oso antzekoak, eta gero bestelako hizkeran ere egiten diezan aldaketak diez itanoan behiten dienak. Nik ama maile bitxarra dekot. Ja, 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 itxen dauz danak. Aitxe izorretarra, ja, ja, ja. Baina gero, hori kenduta eta amaieraren bat edo beste kenduta bardin-bardin egiten da hori, eh? Eta guk etxean dekogu gainera hori, eh? Ama maile bitxarra, aitxea izorretarra, nik egiten doan apurra izorretako eran, eta nire aiztak egiten dauen apurre maile biko eran. Baina desberdintasune da hori, ja? Ja, asko desberdintasun gehiago ez dekogu batetik bestera. Orduan gure autu izen zen, orokor samarrak hartu, eta liburuzkien hasikeran instruzioak ipintea. Bueno, honetara egiten baduzu halako amaiera, ba hemen be kontu bera aplikau. Zakit, ezer argitu dotzudan. Eta gero, mutilek eta neskak eta, bueno, nik nire esperientziatik esango dotzut, nik nire zirkuitoa justo kontrakoa da. Nire itano zirkuitoa batez be andraskoena da, eta ba, noka asko hobeto moldatzen az, toka baino, eta egunokaz Rafa Euskaltegira hurbildu jatenien sufridu egin dut. Ze ez tozte urtetan, nire zirkuito andrazkoen adalako batez bez, aleginak egiten abil eta azkenean emakumeok be pausu eman beharko dugu horretan. Eta beti toka egiten dauen mutil horren gana joan beharko gara eta geupe egiten osein beharko dut zau. Ze guk egiten espadot zau eta eskatzen espadot zau egitea, ez tozku egin go. Zuzat gupe badeko gule hor, karga oso potentea, geuk eskatu beharko dut zau, ze euren aldetik ez da urtengo, euren zirkuitoa guztiz gizonen artekoa da, eta tokaz moldatzen dire ondo. Ba, bueno, ni hasita nau, lehenengo WhatsAppez, astiro, bati WhatsAppez, gero mezu luzetxoetan, gero urrengo elkarrizketa laburretan, eta fortzeu apur bat. Eskerrik asko, Ik esan edun zerbait, Idoia, ze uste dinat si... Fernando kere esan edula zerbait edo, baina... Bai. Bueno, Carlosi, bai. Oñatin, erriguniaz aparte, arautza usuan, dakoi euren berbaiteko modu berezisa, eta jonko korrekin bai eukiko bela arazua, modu desberdinetan, adizki batzuk, igual lau era desberdinetan jaso gitun, eta zela
eta asteriskoak batzutan asteriskoak arauzko forma bereziak sartzeko. Gure leitzan ere adizki bakoitza 4-5 modu desberdinetan esaten da 3000 biztanleko herria izan da. Orduan, gustatzen zait esaten da gustatzen zitziek, gustatzen zetziek, gustatzen zetzeek 3-4 modutan. Ze irizpide hartu behar da? Batuanzko antzarik handiena duen alde batetik gure nere ekarpena zitziek, zitzaidan zaitzi hortik, bestetik beste urrundu egiten gaitulako, hori, eta gero, pues, ohikoena den aditz forma. Eta gero, aldi berean ere, ba, baturantzko zera hori importantea izan da, ze adibidez, guk baina esaten dugu esan dit, esan zeiek, baina lehengo zarrak esaten du esan zeidek, esan zidak, kasik batuan berdina, orduan irizpidea izan da pixkoat, gauzak erreistea. Erreztea eta pixkoa hortazu hartzea. Bueno, dakizuen bezala itanoaren gaia ikaragarri zabala da, eta hemen egon gainateke galderak egiten, eta ekarpenak egin ez eta bar beste bi orduz, baina uste dut laurden gutxitan bukatzen dela oraingo mai inguru, saio hau, beraz, badakitor pare bat galdera zeudela, eta, bueno, ez dizu dela mikroa pasa, sentitzen dut, baina denborari gabe gelitu gara. Eskerrik asko saio honetako izlariei, dut oso interesgarria izan dela mai ingurua eta galderak egin dituzuen hori ere bai. Uste dut orain iretxan daitze egiteko, Asier? Ez, horixe bai. Kafia, komuna bat hemen, bestia han, eta kafia norberak hartu, eta bertan, hemen txera kasu edanok. Ezkerrik asko.